Uste duzu irakurle, astotik mandora eramaten zaitu dela, baina ez da hala. Hitzak odoletan, larruaz dauzkat eta den mendreneko haize firfira beroak, zauriak, zornategi irekitzen dizkit. Angustiak katestatzen hau eta horixe zitzaidan gau hartan gertatu, antziak ondarrean abandonatu ninduen arte. Mirail baten aintzinean plantatu nintzen, ikusten nuenaz goain galdezka argatik. Zergatik ezen Roslin Institutuko laborategian ardiaren ordez behi bat klonatu. Hinduistak izan bagina, segurazko, metenziko zirik gabe, idi zainart bat biderkatu zen. Baina judeok istauak ginen oinarrian, eta ardia gure eskualdeetan sakratua zen. Fededun bakoitza marrakari bakun gisa konsideratzen zen. Artaldeak fedea bermatzen zuela, artzain onaren zuzendaritzapean gure borroka guztien egituren piramideak irudikatuz. Bibliako Abraham patriarkak, Isaak bere semearen partez, mendigain hartan altxatu aldarean, Jaberi eskainin zion erreformako ahariaren sakrifizioaren historia errepikatzen zen. Marilyn, Dolly edo Itziarren itxurarekin. Irratian ziotenaren arabera, klonatze teknika jendeetara edatu zuten denbora labur barne. Claudia Schiffer klona dezatela, baina ez Seven Man, marmaratuz oheratu nintzen. Goizeko hirurak eta hamalauko lapsus tempo delakoak bristadan iratzararazi ninduen. Zabalik utziak nituen leioetatik ganbaran buaka haize epelegia sartzen zela ohartu nintzen. Bat batean lotzak ninderoan. Etxe zolan urrunean itorik bezala aur negarrak hauteman nituen. Aztarkada astunak eskaileretan gora igotzen eta antziak bereganatu ninduen. Bazeto zen. Eskapatzerik ez neukan. Zenbat ziren, 4, 5, 6, gazna mater neurea, ziklona mentalak.